Kepa del Hoyo auzokide presoaren heriotza dela eta galdakostar ugari elkartu gara gaur hemen. Ondorengo hausnarketa helarazteko herritarrei eta entzun diezagun orori. Galdakon oso minduta gaude Keparen galerarekin. Oinazea eta Samina herrian zehar edatu dira Kepa Badajoseko kartzelan hil zela jakin genuenetik. Kale hauetatik 700 kilometrora. Gure lehen gogoeta haren zenide eta hurbileko lagunentzat da. Bortizki kolpatuak, 20 urteko urruntze, bidegabekeri, bidai, nahigabe, izualdi, egon ezin eta inposaturiko gastuen ondoren. Herrikide garen heinean, maitasuna eta elkartasuna adierazi nahi diegu. Eta une gogorra hoetan, euren ondoan egon nahi dugu. Euren esanetara gaude behar dutenerako. Azpimarratu behar dugu gure auzokidearen heriotza ezoiko, salbuespeneko, legez kanpoko eta legez kontrako gertaeren pilaketak eragin duela. Urte luzez iraunaraziz, edonori heriotza ekarriko lioketen gertaerak. Dispertsioaz ari gara, isolamenduaz, eta denboran zehar errepikaturiko askotariko urratsez. Aipatutako egoerak indarrean daude, naiz eta ez eduki lege baten babesa, ez da ere adierazpen juridiko batena edo nazioartekoa. Indarrean daude, horretarako borondate politikoa dagoelako, giza eskubideen gainetik, edozein gizakik dituen eskubideen gainetik eta oinarrizko etikaren gainetik. Kepa heriotzara eraman duen gertakari hau, Galdakaoko herriak eta Euskal Herri osoak nagusiki adierazitako borondatearen aurka dago. Keparen heriotzak gogora dakarkigu beste behin, presoen kolektiboari eta euren zenidei ezartzen zaien etengabeko inposaketa, ukatze irrazionala. Gure iritziz, inor ez litzateke gauza izango, zentzuzko arrazoi bat jartzeko mahai gainean, justifikatzeko pertsona bat etxetik 100 kilometrora mantentzea, legalitatea eta eskubideak urratuz. Espada noski mendekua, gorrotoa, mina eragitea, zentzuzkoak kontsideratzen direla horiek. Aipatutakoagatik guztiagatik, mahai honetatik, Galdakoko auzokideak eta Euskal Herri osokoak animatu nahi ditugu, eskubide eta balore demokratikoen alde egitera, eraginkor eta nabarian. Behin eta berriro mobilizatzera deitzen zaituztegu, inoiz inori horrelakorik gertatzea ekidin arte. Zentzu horretan, azpimarratu nahi dugu gure udaleko 5 alderdi politikok lortu duten akordioa, presoen hurbilketa exigitzeko eta Kepa del Hoyoren zenidei elkartasuna adierazteko. Agerikoa da bidea dagoela egiteko, baina badakigu helburu horien aldeko indar metaketa tresna garrantzitsua dela, dispertsioa eta eragiten duen biolentzia eta samina atzean usteko. Halaber, eskubide eta balore demokratikoen alde egitea da ere gure kaleak zeharkatzea lelo argi baten atzetik. Kartzela dispertsioarekin amaitzea. Hori da, bihar arratsaldeko 8etan egingo duguna herri honetan, giza kate baten bitartez. Aipatutako eskubide eta balore demokratikoen alde egitea izango da baita ere larunbateko manifestazioa, hilak 5. Zoritxarrez, hain ezaguna egiten zaigun kartzela dispertsioarekin amaitzeko. Gure auzokideak animatu nahi ditugu zentzu horretan indarra egingo duen ekimen oro bultzatu eta arrasteko. Erakundeen aldetik, etorri, mobilizazio ekimena izan, komunikazio mailakoa, edozein ekimen izan daiteke baliozkoa, egungo kartzela politika den monstru hori geure bizitzetatik behingoz desager dadin. Beraz, bihar 8etan gizakatean eta larun batean Galdakaoko kurtzeko plazatik, udaletxeko plazatik, arratsaldeko 6etan abiatuko den nazio manifestazioan, herri honek aukera izango du berriz ere presoen etxeratzea aldarrikatzeko, eskakizun demokratiko hori exigitzeko. Dei egiten diegu Galdakaoko eta Euskal Herri osoko herritarrei mobilizazio horiekin bat egitera. Eta beno, bukatzeko eta Kepak berak esaten zuen moduan,
gora gu eta gutarrak.